Badago elkarte bat Urnietan, saiatzen ari dela komertzioa sustatzen eta alde batetik ezagutzea. Gero, bezeroak fidelizatzea, ez? Azte horretan banatuko dira argazka eta antzekoak. Izango dira horrela kartulinazko edo, eta izango dira, ez dakit, komertzio guzti partatzen du Urnietakoa, onbizikoa, eta hori egongo dira sariak. Sorpresa bat izango da, baina, opari dezente, egongo dira. Eta gero, bezeroari egutegi bat, eskainiko diegu ez. Norbait etortzen badu eskotari egitera, orduan egutegi da, gainera dago personalizatua da. Izango da, hilabete bat, komertzio bat. Horrela, bilatu nahi duguna da, gertutasuna. Gure bezeroarekiko hor gaudela, komertzioa asistitzen dula, tratu berezia ematen digula gure bezeroei, ez? Erosketa da esperientzia bat, azken finean, ez? Norbait juten bada erosketa egitea, kalitatezko produktua nahi du, noski, baina da esperientzia bat, tratu hon bat bilatu nahi du, aholkularitza, jendea hori, orduan, fidelizatzea da, norbait jutea errepikatzea, hemen ondo tratatuko naute, kalitatezko produktua daukagu, orduan errepikatzea hori eta sensazio hori edo ona ez, ateatzea. Jende hori, erosketa egitekoan, sensazio hori eta jutea da oso garrantzitsua da, ezin dugu bezero bat galdu. Gutxi bat dago, zaindu behar dugu eta gero handitu behar dugu. Eta orduan gure publikoa badaukagu adibidez, horretan badago publikoa, duan, eskaintza bat daukagu, tratonarekin, orduan hori transmititu egin behar da jendeari. Azkenean jende guztiak saldu egin behar du hori da. Komertzioa dira, baina azken finean ja enpresak eta zerbait irekitzen baduzu edo azkenean lan egiten duzu, ez? Prezio baten truke edo azken finean dira kontutan dugu dira enpresak eta lan egiten baduzu azken finean zure bizitzarako orduan guztion artean da sentitu behar dugula Urnietan gaudela eta garrantzitsua dela guztientzako, ez? Aurrera ateratzea, bestela ezke jendea jo egingo da. Bilatu behar dugu guztion artean, elkartean eta gero jasoazintzako harreman bat, baina ez dakit, eta gero emozionala ere, ez? Hoi landu behar dugu hori, badago elkarte bat, gehiago izan nahi garela eta azken garrantzitsua da horretarako.